Gaurko ekitaldia oso hunkigarria iruditu zaitzenen eta etorri den pertsonak beraien esperientzia kontatzean niri barruan ikutzen di, nire launekin da nire familiarekin pentsatzen dut, baita nire bikotegaz zer gertatu aldien eta horrek hunkitu egiten dit. Inoiz, igo izan zara auto batean jakinda gidaria edanda edo drogatuta zegoela? Bertan agertzen izan iruditzak asko hunkituzte. Oso gogorrak ziren eta konturatuna bidin kotxiaz eta motorakin eta gauza txarra asko aldire sortu. Ni bizikletia zebitzen eta konturatuna bizikletia gauza txarrak algaztera pasa. Martin. Martin, egunon ze modu zaude? Ondo. Zure ustez, Martin, trafiko istripu horien atzean dauden kausak edo zergatiak zeintzuk dira? Alkola, drogak eta limiteteik gora jutia. Bale, alkola eta drogak multzo batean sartuko genuke, abiadura, hau da, limite hortatik gora joatea, ederki, eta bada beste bat ere bai, Martin. Mugikorra. Hori da, hortxibatu dizute, mugikorra, GPS-a, irratia, motxilatik zeo zer ateratzen hastea, distrakzioak orokorrean. Oso ondo, Martin.